Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Izozki, izena. Bat, elikagai izoztua. Bi, esne, fruta eta bestelako osagaiez, edota ura, azukre, koloratzaile eta bestelakoez eginiko nahastea izoztuz eginiko gozokia. Orotariko euskal hiztegian topatu dugu izozki hitzarentzat sinonimo bat. Elatu. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Patxi Zubizarretaren pospolo kaxa bat bezala liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Izozkia milikatu zibili ginen uartean barrena, hango jatetxe, kipi eta denda dotorei begira.